gure gaurko gonbidatuak nortzuk diren aurreratuko dizuet. Bai, tximal luzeak dituzte, bai, irla batetik datoz, hala da, bai, eta nola esango dizuet beraien mindu gabe. Adar luzeak dituzte, bai, hala da. Gure gaurko gonbidatuak Highland behiak dira, bai, eta nola ez, beraien arduradun edo nagusia, Eñaut Gurrutxaga jauna. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Eñaut Gurrutxaga, ongi etorri, zer moduz? Berdin. Ongi, placer bat hemen izatia. Ikusi genuen erreportaian polita, behitxukun horiekin, esan genuen, behaiek honea torri berdia, bueno, orduan, bidanian gehatu dituk, ez da, behiak, ez da? Ados. Bueno, gaur, aragilan zein geunden, baina bakit guendikan azten aizela, eta ez da kasula guendikan aragila, ez da? Ez, guendikan ez. Azkenean proiektua guain dela urte bat hasti izan, eta ja produzioa hasteko bi urte terdi pasa hartu, lehenengo txalate arte. Ados, txalakatea, eta ondo sendotu, eta aurra, eta... Bai, gaina gaur egungo txalak urte bete baino lehenu jatia, baina hor behir rustikoak bere denbora beharrik, ez da? Bai. Bueno, lagunak, elkarrekin ningo deu, txerriuk ondua, aragila ez dugu, baina urren ekarri aragila, bale? Zai ongo bea eskusa balik, eta ingo deuna ukondua gixauta, txukrutakin, pure patata, txipak, eta alioli bate bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Eñaut, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gea, bale? Hemen ikusten dezuen ukondua, erreta dao. Baina ez dago guztiz erreta eta xamurtasun gehiago bateako jo. Bai dagoela ketua, bere ketu zaporia daka, eta goen ingo deuna da, gainuntzeko barazkikin egosi. Nola jarriko deu? Tipulina eta tipula ingo deu garbitu, puxeta hunditan bota, asana joare bai, baratzuri burua osoikan jarriko deu, jengibre puxketa bate bai, hemen da gauza gardua, eta soja. Dena botako deu bertara, ur pixkatekin tapatuko deu aragila, itxi, eta egosten utziko deu ondo xamurtzen. Gero ingo deuna da, ukondu atea, xerra batzuk moztu, sartaian buelta eta buelta, eta plateraratu. Baina, ingo deuna da, hemen dagoen zuku guztiak murrizten utzi, gero saltxa ukitzeko gainetik botatzeko, eta oi gutxi balitz, ingo deuna da, pure patata behar bat. Bueno, hemen txukruta dakau, lagungarrire bai jarriko dioula, pure patata bat ingo deu ondo krematua, ingo deula patatak egosi, birrindu, esnia eta gurinakin, eta gero aparte ingo deuna da, irugilarra ondo tostatu, txiki inda, eta pure patata igaituko jo. Hola, puxketa batzuk eukitzeko, eta orduan izango oinarrian pure patata, gero ukondo pixkat pasatuta gainen jarrita, txukrutakin ebai gainean, eta lagungarri bezala, esan dizuten bezala, ingo deu. Patata honekin txip batzuk prejitu, lagungarri jatzeko patata batzuk, eta gero horrekin ingo deu alioli bat, baina buru gozua erabiliko deu. Orduan ingo deuna da burua, erre labian, eta behin erreta da honian, gero horrein mamillateako jo, arrautza, olilua gatza, eta aliolila prestatuko dugu. Ados? Zemuz moldatzea izukaldian, Eñaut? Gana guartian basekit ondo biltzea izela. Moldatzea zea? Zer tokatzea izuitia? Zein dia zure errezeta izarrak? Txuleta azteko. Nola ez, no? Bai. Hor ja etxetik handat orkitoi. Ados. Eta... Parrilla niteitu, parrilla salia ez? Bai, parrilla salia nahiz, bai. Baina gustatzea jatia... Bai, arraia lleva emate jo zue? Bai, ez da? Eta lagungarri ze garte jo txuletai. Nik esatizu sakramentua, ze sakramento garte ziot? Piparrak eta patatak. Eta letxua pixkat, eta... Ondo. Bueno, hemen, inberditutena lanak banatu lehendabiziko eta behin. Beitu, patata hauek ingoitu gena egen jau, zuritu, bale? Eta egosten jarriko ditugu lapikotxo batian, eta emango izuten ben zurigailua zuritzeko, eta gero, azkarri biltzeko egosten, osoikan jarri berren egosten, laukitan ingozu, bale? Lauki nahiko txikitan ingo dut, eta hola azkarro egoziko dira. Venga, hoi zure kontu, eta ni esan deten bezala, kasuela hundi hau prestatuko, martxan jartzeko. Eta aldi berian, kontatu berdiak,
Nola hasia izen, eta zergatikan Highland arrasako behiekin. Nola etorri zaik historia hau? Ba, bueno, ni berez Tolosarra naiz, Ados? kaleko mila naiz. Vale. Eta, bueno, nik oain dela 3 bat urte bidaniak unitzen bizitzea. Uan, amonan unain hangoa. Vale, etxea, osea, baserra. sustraiak handazkaka. Vale. eta- Kaleku miail, baina sustraia baserri. Bai, haurtzaro asko dean indet, Vale. atxena eta honekin da orduan. Eta, bueno, esateon, aldaketa behar nula, eta areak unitzen. Baserri hau txazeon, eta beti... Utsazion, ja gurasok eta monak eta bertatik atea eta Bai, zauden? bai. Vale. Bai, erabat utxatzeon. Basoain gainaz baserri askotan oia da pasatzen. Bai. Eta, bueno, ba, ni areak unitzen. Han terreno desiente genekan, eta beti, jo, zeozin behat. Eta lehenago 16 urtekin udara baten Inglaterran egon nintzen, Bai. ikasten. Eta, jo, han behi hauek ikusi nituen. Da pixka da informatzen hasi nintzen. Da, gau azkenean behien aspektu batik daita, ba, tentzioa ditzegu, ez? Ze polita dituken, Bai, eta, ba, behien izateko era oso jendezalea dira, urbiltze. Bai, Bai. Osea, kariñosu ditu, Bai, mimosuak oso dira. atentzioa ditu, Kuriosuak, bai, ez da? bai. Zanuan bezala, bai. Eta esan, jode, ba, nik hauek karrin barra dazkat, eta gainaz amai esaten nion, hauek karrin baitut eta karrin. Haizea, hain urrutitik nola karriko jezu, ez? Eta hasi nintzen, ba, jode, ba, nik ja ganadua jartzen nimate etxen, zatikan ez, bertatikan ez bizi, ez? Eta hasi nintzen, ba, galdetzen. Oka, eskualdeko oka juten nintzen, Bai. eta, jode, ze, aukera daude, zerotikan hastean gazte bat entzat, eta santziaten ba, bida, eta gaztu gaztenek proiektua. Gaztenek diru laguntza, ez? Eta esan nun, bai, eta zertan datza, eta, bueno, ba, guk zerotikan hastean gaztei, ba, hor dago denbora... Bultzada bat emateko, edo... Bai, ze azkenen, oain baserritarrak dauden bezala, ba, euki behar ditezu ganadua dan kasun buru asko, Bai, ikulu Gero- sartuta, Bai. pentsu asko, ez da? hori da, oso lotuta, ez? Eta gero ere bai, gure diferentzia da, ba, bukaerako bezeroa ikus saltzi deula. Zuzeniko lanak nahi dukela. Bai. Vale. Eta orduan esan nuen, bueno, ba, behiak erreko ditut, da hasi nintzen. Eta Jepa. berezitasun bada, ba, urte guztiak kanpoan biziala, ez daukaula ez ikuiuik, Ez, ez estalpeik ez dakau. Egia esan, Eskoziatik anonia etorrita igual kremata guzti, manberdiek kanpo neoteko, ez da? Bai, udara nahiko, bueno, larritxo pasatze du udara. Bai, ez da. Baina, bueno, dakaen hiriakin, gazkenian, hori bai beruantzako eta bai ontzantzako naek, ez da? Bai. Bai, de hecho, han eskozesak esategue beroak ez dila, inbeste, bueno, bermatzen... Claro, Bai, behiak eguzki jaiteunian gustatzen zaio, eguzkitan etzan da Bai, hor, bai, ezea... Ba, hauek itzala baldin maukera baita, itzalea jungo ja, Esate dizut. Daneti dakae orduan, ez da? Bai, errekan guztu bat egia sartuta, gukoi Vale. erreka dakaban etxin guruan. Osea, ina iuan, baserrira jun, baino baserritik bizitzen, ez da? Bai. Eta nola inuan lehendabiziko urrotan? Nondik ekarri dituan lehendabiziko Highland behiak? Ba, nik, zanion, ba, hola, atxak inizketan, da, hemen hasi ginen bila, eta hemen Euskadin aurkitu genitun, bueno, pixkanak ateatzen ziguazen. Eta zeudenak daita desente balio zuen, da, bueno, behik ez genuen aurkitzen dena, bigak edo... Bai, txalak, o... Bai. Eta juntatu ginen, ba, 6 hilabetetan, ba, 10 burukin. 10 burukin. Ja, behiak. Behiak. Juntzian, bai, gaur gaita, nola ja bizi proiektuan eukan, ba, jendiak ezautu iteziten, deitu iteziten, ba, honek hau saldu behar, eta, ba, igual naparrotik hande, bai. Eta hola, Asko daude, zenbat buru daude Euskal Herrian Highland Euskal Herri mailan, nik botatzen media bat, nik ofizialki hola zautzen ditutenak, ze Highland arrazako dauzkaten baserritarrak, egon goia 12 bat, Euskadi mailan, naparro hartuta. Eta bakoitzak zeukiko ditu median 10 bat, Vale. gero jendea dago 16 geixo dazkena. Eta zenbat buru dazkazu guantxe? Lengoen erreportan izan zenun, 20 o 10 piku, o zenbat ez... Oain daude, 12 buru daude, Vale. eta oain beste 12 ekartzeko intentzioa. Vale. 24 eta 24 ingatuko itan, onoaino iristia begideia. Ba, hemen nahi proiektua aurre bai ez. Bai, hori ere bai. Hori gero txipakiteko. Aurrena vale. hori zatitu, baitu, hori bera Garbitu, bota, bai. aurretatik pasako jau, hor dakak sakarrontzia, Oso. berta bota, eta... Vale. Ba, nik, claro, hau demostratzeko, hemendikan oso politia da esate duenen, ba, hemendikan bizitzea dago, eta ez. Baina hau demostratzeko imagan eukan, pues, bueno, benta zuzena, ez.
azkeneko klientei saldu. Intermediariak Bai. kendu eta rentabilitate gehiago lortzeko edo... Bai, karo. Soldata duin bat ateatzeko. Claro. Eta orduan, buru kopuru jetxitezian, baina txalda guzti gehiokin juntatzen izan. Ze, azteko ja behin hasita ekologiko hasi nintzen lanean, ekolurren sartu nintzen, zigiluekin, eta orduan itxegen nuna, nik daukat idea. Badima daude guain, demagun, 12 ama, ez? Bai. 20 ama. Bai. 20 ama hoik eukiko dituzte urtebeteko... Txalak. Bai, Bueno. 17 bat txal, ez? Bai, Jarekoia. bai. Entreke... Bai, bat galdu, beste eta gize, beste agua, bai. Orduan juntatzea, bi ziklokin. Gio, ze txalak sakrifikatzea 2 urte terdikin. Orduan dauzke hau. Lehenen urteko txalak jaioianak, bigarren urtea pasatzeian hoiek, eta gero berriz beste ziklo bat jaiotzen. Orduan denea dia, 20, 60 buru. Elogei buru, bale, amak 24 eta gero bestia ziklo desberdinetakoak. Bai, urte bete eta 2 urte. Osea, idea baidek, 60 bat burura iristia orduan, ezta? Hori rentabilitatea lortu alizateko. Ikain, eta gero... Bai, hori helburua da... Zu nola itekezu dago? Hainak zun bezala, gio birrindu inber ditugu, zun ez dago kuido ikan. Bai, hola egin, gutxu gara bera eta listo. Helburua da, azkenen urtean, 20 txala ateatzea, hilabeteko 2 hola. Vale. Orduan, hor pixka jokatzen, bai. Azkenen guk txal batetik ateatzen baldin baditegu, 32 bat lote, azkenean 64 bat lotekin, hilabetea soldata hortik anateatzen. Vale, hor kalkuloak atea dituk, eta hori izango orduan nimedilla, ez da? 20 burukin urtian ibili behartzea gutxienez, ez da? Bai. Bikain. Bueno, ondo, bai izteak, hemen txirrik itxarraka, ondo, mingaina eman da bagoaz aurreka. Hau, ber, sartu deu, ur pixka gehiago botako jot, kondua ondo tapatzeko. Bale, pixka gehiago, zeatik ez da guzti tapatu, gero barasik eta goxatzen hastean nian, dana tapatukoa. Bale, hau listo, haure garbitzea, eta bagoaz. Eta ez geha jungo, erreportaia ikustea oso urritu iretxetikan. Zehazki jungo geha erresilea, bertan ziok, bioka, ezagutze aldituzu. Bai, bizte. Gauza mordo bat iteitue, eta hoien artian txukrutako gauza fermentatuak. Guazen ikustea ze gauza eharrak iteituen. Eta aldi berian patata egosten jarriko. Guantxi arte. Kaixo Joseba, kaixo guztioi, ni Satxa Zeberio naiz, eta, gaur errexilen gaude, eta bioka proiektua aurkeztuko dizuegu. Guain dala ja 17 urte, honera etorri ginen, da, hau dena zan pinudi zahar bat, aldatu ginen, sartu ginen zagarrak, poliki-polikez, genukan olako asmo klaro bat, baina, zagarrak etorri ziren poliki-poliki, eta hasi ginen zumoak iten, eta zumotik gero zagardua, gero espinak, gero txukrutak, eta poliki-poliki aurrera jonda proiektu osoa. Oin ja kalian gaude, merkatutan gaude, eta produktuak gustatzen dute merkatuan, eta horregatik pozik gaude. Guk hasi ginen gure zagarrakin, baina oin ja ikusten dugu kantitate gehiago. Orduan, hemen alboan edo auzoan dauzkagun beste ekoizle batzuengatik hartzen ditugu zagarrak eta asak eta produktuak hartzen ditugu hemen inguruan dauzkagun nekazari eta ekoizle batzuengatik bai. Da gaina hemen inguruan dauden beste baserritar batzuei ere beraien sumoak egiten diogu. Jenteak hartzen ditu bere zagarrak eta guk egiten diogu beraientzat sumoak. Hoen goazen gure produktuak ikustera, ze formatotan dauzkagun eta, gustatzen zaizuen. Hauek dira gure produktuak, hasi ginen sumoak egiten, dauzkagu denetan saltzeko eta tabernetan saltzeko. Bat zagarrutxarena, hau da, eta bestea zagarra jengibrarekin. Likido berdina esan duke, edo pasteurizatzen baldin badago, sumotan bihurtzen da, eta hartzitura alkoholikoan parte hori
depositotan sartzen baldin badago, sagarduan bihurtzen da. Bai zumuak eta bai sagarduak, biladia produktu naturalak, eta gero gure sagarduak bihurtzen ditugu ospinan. Ospina hon dago filtratu gabe eta pasteurizatu gabe. Eta hori dira gure sagarrarekin egindako produktuak. Eta gaur hitzein behar dugun produktu buruz dira hauek txukrutak, laktofermentabak deitzen dirana. Batzu dira kintxiak eta beste batzu dira txukrutak. Desberdintasunadek kintxiak daudela esango genuke alineatutak. Eta dira guk egindako errezetak. Honek daka asa, porrua eta alga konbu. Honek daka kolombarda, remolatxa eta sagarra. Eta haudek berrilla, atera dugune azken rezeta, dela asa, azeitunak eta oreganoa. Eta haudek gure kintxia. Honek dauke asa, piper gorria eta porrua. Aparte, daka pasta bat, iten duguna, pikantea, daramala, baratxuria, jengibre asko, tipula, porrua, eta beste gauza batzuk. Guretzatek erraso jateko. Ze ez gaude ohitutak zapore hauei, eta hola lineatuta erreso sartzen da. Guk hemen Euskal Herrian dakagu kriston sorteaz edo daukagu produktu freskoak oso kalitate honezkoak. Baina beste Ipar Europan gehien bat neguak eta dira oso gogorrak eta orduan karo kontserbatu egin behar dira produktu hauek. Orduan hartzitura prozeso horiek dira kontserbatzeko urtian zehar. Orduan txukrutak adibidez dek ohitura bat Alemaniakoa. Asko jaten dugu saltxitxakin edo kodiorekin garagardo festatan eta hori da lo tipiko. Baina guretzatek hau beste pauso bat eman diogu. Guk zeiten dugu. Hartzitura prozeso hortan bakteria laktiko asko sortzen dira, baina Alemaniatik etortzen da txukrut hori normalian pasteurizatuta egoten da, eta bakteria laktiko guzti horiek hiliten dira. Orduan parte prebiotikoa hortzen dago. Orduan guk egiten duguna da hartzitura prozeso hori, baina gordinean. Ez dugu berotzen. Horregatik hau beti joan behar da oskailuan. Orduan oso azungarria dek hau jatea. Dek guk dauzkagun bakteria laktiko horiek indartu. Hau de kondimento bat, hau ez degola jateko zuzenian. Normalian nastutzen da edo pure batekin, edo arroz batekin, edo jaten dozunarekin horrekin jaten da. Hau izan da, gure proiektuaren eta Bioka markaren aurkezpena, ezagutzen dituzue ja gure produktu guztiak, zumuak, sagarduak, ospinak eta txukrutak, eta gonbidatutak zaudete probatzera, aurkituko dituzue denda ekologikotan, eta animatu zaitxeste. Venga, beste bat arte, agur. Onaz, atxa, onaz, ze simple eta ze gauza goxuak indutuen, da gila esan ze lagungarri hona dan txukruta, Zeratik, holako gauza fermentatuak, ez gaude ohituta esan deken bezala, baina gio eta jende gehiago jateik, eta oso osasungarria da, eta gaina, zu egiten zuen bezala, osasungarrio, izan behar duen bezala. Bezarka da handi bat, eta horrela jarraitu. Gu gurian jarraituko dugu. Indeuna da, betu, kondu aguantxi ateat emendikan, eta guain inbiardetena da, emendakaten, bakizue telebista magia iteula, patata guain digetzaigu egozi, eta ukondua egozi, eta hemen egon da, ordu bete, Eta indeuna da, betu hemen ze saltza dakau, ingo deuna da, iragatzi eta murrizten utzi. Gio gainetik botatzeko. Ikusiko zu, ze gelatin otxua eta ze harra gelditzen. Ingo deuna da, pure patantatzako hauek txikitu, bale? Txiki. Ingo joakena dek, betu hemen, bai eukitzeik, tendoi txiki hau, ez da, azala alegia, azala kendu jok, bale? Eta bestia txiki egiten dek, bale? Eta sartai baten jarriko ditugu, martxan. Nik esan bezala, hau iragatzi eta murrizten jarriko dugu. Iken haut, erreportajian esan nuan, arraza hontan sinisten dekela. Zer nahi dek esan zehazki esaten arraza hontan sinisten dekela? Azkenean, arraza rustikoa da. Eskozia bertakoa. Gertatzen dena da, arraza rustikoekin, jendiak esateula, hor betizuan, kasuegan izan zan, ez dula inbeste haragi ematen, ez da esne, ez dula ezertako. Ez du alio, ez da? Hemen terrainak intasatzeana, eta hola. Orduan, nik esan nahi nun sinisten nula bertan, bertatik bizitza da, jendiak nahiz da esan, txikigua diala, eta, ikustezu, beste era batzuk bilatzea, bitartekario ikenduz, benda zuzena inez, ekologikoan inez, produktuai balore gehiago emanez. Ezin da nahi da, beste behi handio ekin itean gauza berdina, alegia, ez da? Inbiar dana, rustizidadia eman,
zatezuna, pentsu gerosi gabe bizi, eta Bai, zeatik bai, badaki bai. zure proiektu esan zenun bezala, zure ideia da larretatik bakarri bizitzia, ez da? Bai. Eta zu nun ikasi dezu, eta nun ikusi dezu, hau balekua dela eta aldala olain. Nik Eskozian bertan konprobatu nun, bertako baserritan. Nekazariak, baserritarrak ola iten duen. Bai, ola iten zuela. Bai. Ganadua hektarea desientez ezkaten, orduan ganadua eukitzen zuen negu parten hektarea baso tarte hoitan, eta tarten eukitzen zituen komederok. Orduan komederon jartzen zuen, eta segun zen... Baina beti mendian. Bai, beti kanpoan. Beti kanpoan. Eta egia esan hori ze gauza hona dan, bai, behientzako, bai, Claro. inguru uniantzako, Bai. eta keo gaur egun, keo eta landa gehiago aidiala nausi gabe gelditzen, ez da, ia. Bai, oso importantea. Eta arraza honek, zein da dakan berezitasun, bueno, gu ikusten deuna, o jende ikusten deuna, oso iletsua diala eta txikitsua diala, baina hortik aurreare bai ez dakit, aragitan, o izakeran, edo nolako dituk. Aragitan, infiltrazio aberden angusa infiltrazio asko daka, Bai. Jailanak daite infiltrazio asko daka. Burni aldetikan burni asko daka, Bai, behorrak eta zaldik eta ukitze burnia. Bai. Hola esateko gainia bi horran aragilak, osea, sanuagoak diala, ez da? Ez da gaela... Bai, onere eta testatu genunen olatea zan. Ona. Eta, bueno, kiston azkenean, zuk belarrez azitako txala, 2 urte terdi arte ukitzezunen kanpuan, nik esatetena, ez? O zebatutako txerria, barrune ondana, ez duna argi ikusi, o kanpoan ibiliana area eta honea behiota janez, Beste sustantzia da, ez da? Oso importantea da, mugimendu neotea, bai. Mugimendu neotia. Bai, mugimendu, libre, bai. Ez aragi biuna bai, baina apala teatzek, eta bestela, baserriko oliaskoa bezala, ez da? Bai. Pixak, baina gio, esategu oso xamurra dalare bai, ez da? Bai. Xamurra eta gozua, pixak, ez da? Esan dezun bezala, saldillana bezala, no? Bai, azkenen nik kontatu nintzen, nola, esaten, ze aragi gozoa, bestek amargura gehiago emateu, eta, kontatu ginen, bai, pentsuan gati, zela. Azkenean belarra bakarrik ematen, bai. Bai, Gero udik deztu botatzen zartarin. Ez da? Eta bai, importantea da. Claro. Eta adibidez, zuk arrazau aukeratu ezu ekartzia, dastatu nintzen, hemen ja dastatu ezu, Irlandatik ekarri ezu txalain bat, edo nun dastatu ezu gehiena, hemengo beste koizlen txalak dastatu dituzu? Ez, han ja probatu nun txala, eta gero nik alare haua pixkatu urrutik gelitzaitelako, Alemanien ikusi genuen, hola zeula arraza oso sartuta. Eta lehen urtean, 2023 bidaia dinun, eta han dastatu genuen. Oso arraza honek damazki ofizialki 40 urte sartuta, jende askok ibiltzeu, aragitak ore bai. Garatuta da hola alegia, ez da? Bai. Eta noiz itorri zen lehendabiziko arrazako nea Euskal Herrira? Nik... Jailananak. Jailan, ez dakit ondo inez esaten? Jailan. Lehenengoan idakitela, ez ditut inoiz kalkulo bota, nik 2 pertsona ezautzen ditut, bat ez dut ezautzen, batakit usurbilen edo batek ekarri zitula... Ni igeldo aldian ikusi izan ditute, bai, hor jotik gora junda. Bai, mandiolan dazkate, olaiak eta. Baina lehenengoan ikusen nuke, Naparron, hor daba distratzaile bat, Alejandro Ibarra dana, txakura distratzailea eta da. Eta arek ekarri zitula, baina arek Holandatik ekarri zituen. Eta gero arraza hauek danak, pentsatzen kalifikatuak dira, o nola da zehazki? Hor bada, ez dakit, bat daun bezala ni potxoketan, dakita, salditan, edo bai, esan dezun bezala terreinetan, ez da? Hor batu kalifikatuak dira. Hauek kalifikatuak dira, edo nola dago panorama, nola dago hemen... Ni lehenko, oin dela urtebete eta piko hasi nintzanen, junitzen bizkanaka jendea ezautzen, da, ez zion, nik bizkanaka eta behar egiten ezagutzen, eta egin nuen hasieran WhatsApp talde bat. Bai. Eta, gero, bilera pare bat ingen itun eta bar, eta ez da, oen digan ez da ulortzen kalifikatzea, ze hasteko elkarte bat inbarra dago. Elkartea, jake, gu Euskaldunak ean, Euskal Herriko elkarte ingo deu. Eta gero, hoi martxan jarri arte, oain dikan ezin dia kalifikatu. Bai, kartzea dauna, gero erosteko garaien,
behi batek edo txal batek askoz gehiago balio izu kartakin baldin ba. Jala. Orduan, claro, nik ez da berdina Alemaniatik ekartzen dezunen diru desiente ordaindu beharra dela, hemen espalima karta gutxiko. Vale, orduan badaude kartakin, baina hemen guendikan ez da... Ez, hemen karta gertu naukiko unak, Alemaniatik ez dut ustenok, eukiko zuen Holandatik ekarri zien haiek bai karta eukiko zuela, baina gero segimentu iketzen inokingo. Eta galdu indue, ez da? Bai, beraien umek ez galdu indue, txalak. Eta gero, gertuko da, nik uste mandiolako patxik eukiko zula. Ados. Bueno, baina pixkanaka lortuko zue orduan, ez da? Asoziazioen, elkartiein, da dana aurreatea, ez da? Bai, seguru bai. Beharrezkoa da, arrasak ondo mantentzeko eta txukun ibiltzeko. Eta adibidez, lehen esan dezu, guandikan ez dezula zure, lehendabiziko txekorra, saldu edo atea, ideia dela, aurten ja apirilan iritsiko gala, ez da? Bai. Ofizialki ez txalik atera, etxeako eta pare bat atea genitun, baina, jendia eskatu baitzait, eta, Ateako ja, lasai hartu lagunak, lasai hartu. Eta zesan behar nizun, ateratzen dianien, nola izango da zure, esan dezu salmenta zuzenain behar dezula, baina zin izango da zure modua saltzeko? Seguramente zabaltzeko, publizitzeko, edo, seguramente Instagram bitartez ingoet lehenengo deialdia. Baina, nik uste, dakaten jendeakin lista espera... Ja nahikoa, ezin dezula hoi hartzun gehiagin, igual liatzen nahi hemen, ez da? Pixka, bueno. Eldu horre, txekorra ondo hasi azte, Ez da gerrexe izaten batutan da. Hemen patatak egoz izaizkigu, ningoetena da hartu, eta berta bota. Ja, urak endu jau genien dena, eta hemen dago, patata egozita, gio gurina botako deu, ebai esnia, eta krematu ingo deu hori dena. Hemen txai zaigu, ikiston ukanduan usaila ziok hemen, Hemen txai da murrizten, behitu ze fundamentoa idan hartzen hau guztia, eta hau dena murriztean ian gelditukoa, ezin jo, Eta hemen inditutena da, patata bakizuen mosten dian ian, almidoi asko botatzen duela. Eta geho peatu iten dia, elkarrekin iten baitugu. Orduan, beti txipak iteko garaian, komeni da uretatik pasa, almidoi hori kendu, baina geho garrantzitsua da ondo lehortzia, zuta botaino leheno bestela, kiston aliatzen dugu, Bueno, hau listo dakau, nola bil horrekin? Ja, bukatzen. Ezin jo, hau ekenduko izkilat, hau ere bai, eta ingo deuna da hor dakaun sartaian, jasiko geana, hori irugiarra xigortzen, gero esan deuna pure patatai botatzeko, Eta esan deu, moztu indeu jendia ez gehiagi deitzen azteko, baina ingo zuna nola, WhatsApp bitartez esan, talde horrei, eta gero zenbat eta nola banatuko zu, ez dakit nola dakizun ja lotek nola ingoitu zuen da dana. Bai, seguramente lotek ingoia lehenik eta urkaikoko mataeran hilkoa. Bai. Eta bertan eskaitzen ditu aukera lotek eta itiko. Osea, bertan, ja moztu, ja enbasatu eta txukun batzu. 5 kiloko lotek daude aukera itiko eta hoena. Osea, hortik anaziko zate 5 kilo, eta bikoitzan nahi duna, 2 lote eskatzia, ezta? Eta lote horietan... Vale. Jo lote horietan, danetik egongo da. Pentsatzen dut, xerrak... Izatea pikadilloa, xerra lehenengo bigarren eta hirugarren. Vale, bai, hiru kalitateak, bai. Bitxuleta, saldaiteko araia. Bai, sankarra, o puzkan bat, edo, bale? Eta, ez beste zer. Kostillak eta? Kostillak eta ez. Jo, aparte, bai, segun. Bale. Eta zenbat lote ateatzen zaizkizu txekorra batetikan? Hau zenbat dizu, baki guaingo txarlak eta normalen behia, ez dakit, 300 kilo inguru ibiltzea kanalian. Behia hauek zenbaten ibiltzen dira? Hauek txalak ibiltzen dira, 2 urte terdikin, 260 bat. 260, ezurra guzti. Gio, ezurra kendu behar dira, eta da? Ez, kanalian, Kanalian, bai. Ja garbi. Bai, ja, bale. Bai, garbi, bai. Baina kanalian da honien, adibidez ezurrak eta hoendik ordazka, ez da? Bai, hori da 230 kilo, hola. Bale. Azkenean, bai, kendun beharra dau. Bai, ezurrak eta, kendun behar dira, gazak, eta asa, bale. Eta orduan, ateako zaizki, 5 kiloko desente lote, ez da? 32 bat, hola. 32 bat. Nik estimatuta dakat, bai, hola. Gio txaldakoitza ezberdina. Claro. Baina, bai. Eta, adibidez, nahi berezia irutzi zaitena da eta zeona dan, hauek hasi behar diala, larretan, une oro larretan, ez nioiz ez diala egongo ikuluan, eta ez due pentsuik probatu ere ingo. Ez, Eta jendeak esate idea, baina araia gorra, osea, bukaren ez du behar... Bai, bultzada, pixka, eta...
eta zeatika, osea, azkenean saiatzen naizena da, alik eta haragi, nik uste, haragi oso hobenetariko izatea, izeko haragia. Bai. Libre eta osasuntxuna eta dena. Ba, zeakin berdin. Hauek, zenbat eta librego... Egon, zeo geota sanu, ez da? Bai. Bueno, hemen nahi gaitu gitzein da itzein. Bai, pasen gozai. Eta bagoa, txerrik txarraka. Haunek, ingoitugu nahiko kurruskari utzi, Vale. Baina ez erretzeko ingo diuna da pixkat zua jetxi. Vale? Erdi zuan utziko du, zeatik angio nahi deu pure patatan barruan kris horiek topatu, vale? Eta ia dana biderauta da gaunez, gio hueltan inbiar deu hartu batzu eta aliolila montau, hau krematu, eta txipa pregitu. Bitartean ningo deuna da, argia tabernara jun, da ikusiko zuen, prestatu dugu irugi jarra, pan bao baten barruan, oazen egustea. Apa Joseba, itxaso naiz, Argia Tabernako sukaldaria eta gonbidatu naiz zaituztet gurekin errezeta goxo bat prestatzera. Hau da Argia Taberna, duela hilabete pare bat irikitako taberna da, urte asko zitxea egon da, eta animatu egin gera gutxinaka zerbait berria daukagun auzoan. Gu Donostiko Aldezarrean gaude, Kosti Plaza sarreran, Arrandegi kalean, gutxinaka auzoko bezeroak etortzen ari dira, eta horrekin pozik gaude. Gu gutxi gora bera goizeko bederatzi tertan irikitzen dugu, gosaria dauzkagu, gosari menua daukagu, gero pintxoekin lan egiten dugu, eta ere karta txiki bat daukagu, txuleta eta beste gauza batzukin. Barran dauzkagu pintxo tradizionalagoak, adibidez bakailu branda edo arrautze gosia, eta gero sukaldean egiten ditugu pintxo innovadoregoak. Adibidez, gaur egingo dugun rezeta bezala, nahi batzue, etorri nirekin sukaldera. Gaur prestatuko dugu bagogia oriental modu batean. Boltsa honetan, irugia arra bukaetu da daukagu, eta egin duguna da, 24 orduz mazeratu saltxekin, espeziekin eta gatz pixkatekin. 24 orduak pasatzean, eltze azkar baten jarriko dugu 35 minutuz. Eta gero, irakiten bukatzean, utziko dugu barruan reposatzen. Eta hemen daukagu gure emaitza eta orain irik egingo dugu. Hemen dauzkagu ja, saltxalde batetikan eta irugi arra bestetikan. Orain momentu honetan daukagun usaia izugarrizkoa da espeziengatikan, eta errezeta hau ideia izan zen Holandako jatetxe baten ezagutu genuen, azkenean zerbait ezberdina eta potentea iruditu zitzaigun. Gero pintxo honetaz aparte ere karta labur xamarra, baino kompletoa uste daukagula, tripakiak dauzkagu, espeziatuak ere, hauntz gauzta, eta naiz gauza ezberdinak izan, badirudi jendeari gustatzen zaizkiola. Irugia arrazatituta gero, ogia hartuko dugu eta plantxan buelta pare bat emango dizkiogu. Ja, osagi guztiak prest dazkagu eta orain pintxoaren montaia hasiko dugu. Ni sukaldan hasi nintzen, txikitatik familia guztia sukaldaria daukat, aitona monek jatetxe bat zeukaten, Kleria aztana hemen ere Aldezarrean, eta orduan txikitatikan sukalde batean egon nintzen. Eta gero erabaki nun sukaldaritza ikastea, Zebanken hor Donostin Perillon. Eta 16 urtetatikan sukalde baten sartua eta egia esan gustora eta gogoekin. Eta ia hemen daukagu gure pintxoa bukatua, portatakos batean, zuek dastatzeko. Hemen gelditzen gera, Elietani, Argia Tabernan, Donostiko Aldezarrean, Arrandegi kalean, nahi dezutenean etorri gure pintxoak dastatzera. Agur, mil esker! Aupa itxaso, irugi jarrorek, itxura, eta panba hori hola, osoikan sartzen diala goxo, kurruskaria guztaz egogia, baina holare baino ez behinka, Besarka da hondi bat eta jarraitu goxatzen. Hemen txeak, hau behitu nola izaigun murrizten hemen, Hau aida gelditzen hemen, marmelada bat, txerriuk onduana, ezin hobia. Bestalde, indeuna da, hemen dakaun txikitutako behitun sekurruskari gehatu zaigun, irugi jarra, hoi pure patatai gaituko jau. Baina lehen dabizi gaitu berdio gurina eta esnia,
birrindu eta gatzan puntua jarri. Eta zu ingozu maionesa baratzuriana, bale? Vale. Baratzuria ja erreta dago. Beitu ze xamurra geratu da, barrutikan, ingozuna da laban hartu, erdian mosketa batin, takeo mamillatea zuzenian bertara, bale? Eta ingo dugu, aliolia batzu jarreana, maionesa dea jodeitzen dan hori, eta ingozuna da, beitu, olioak bai, eta gatzak bai. Sekula indezu maionesa bat? Ez. Bueno, arrautza bota, gio olio txorrota fundamentuakin, arrautzan bikoitza, eta hau mami guztia, eta gatza pixka, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni jungo naizena da, beitu, hemendik anin biharretena da... Lehen da bizi pure patata ingo eta gero txipak jarriko ditu martxan. Pure patata iteko, esan dizuten bezala, hemen dakau patata egosi ja, beitu nola gatu zaigu, me katxiz la maz, torri honia, bale. Eta hau, guain krematuko deu, esan deun bezala, bai esnia, eta gurinagin. Asko irutzi zaizue, badana botako deu, ikusiko zue, xamurra geratuko. Eta alda gehiago bota, Bakarrikan, esan deula, nahiko, Jose, nahiko. Venga, hori birrinduko deu, eta gero berrio epeltzen jarriko deu. Vale, hau esan da, mingainak jarraitu bertxego ematen, inaut? Bai. Vale, bueno, tazu kaleumia izan da, ni bezala, nolatan okurritu zitzaizun. Zeratikan, zeikasi dezu? Egontzea fraizoron eta holak... Ez, kurso bai ditut, lehen, eskatze ziatelako eta gero aparte ondo tortze zialako. Budi gabe. Baina, ez, nik metala eraikuntzak ikasi nun. Bai, Bai, diseinua eta soldaura eta arlo desente. Eta gero, enpresa bat pare batean egon nintzen lanian, da, ez dizun bete? Ez. Azkenian denak ez dugu balio hortako, ez? Eta denak bezpue balio... La cabra tira al monte, no? Bai. Eta esaten, aukera ikusten hon, da zeu zein behar, eta hoxe. Bai. Eta esan zenun honekin aurrengo zendula. A ber, hori bai da pentsatzia, baina hortikan aurrenengo urratz hori ematea esatea. Ja behiak erosiko izkilat, tapanitxeak honekin aurrea. Zenek lagundu diko, zenen laguntza izan dek, ez dakit, familiko batek esango zen, itxoratu eta lago bain eniaut, o beste batek esango zen, nik lagunduko it. Bueno, atxak, ez? Atxak daita kalekumia da, baina, esan nion, kontatu nion, da, behar ondo ikustezula, eta olako gauza gaita esatezten, gaztetan imarriela, ez? Dudi gabe, hori dudi gabe. Kontatu nion, lanian deneola oso guztua, eta esan, baserritika... Eta aukera eukita, etxea, ambizita... Bai, lurrak eukita, ez da garrantzitsuena, bai. Olako proiektu bat hasi, baserria erosi, lurrak erosi, eta zekiza izango guan... Ez inviablia, baina igual bai, ez da? Zaila. Bai, eta gero, errentan hartuta lurrak, lur gehiago, eta aldek mainekuanak, eta hola. Osa, hartu dituzue, albokon lurrak eta dana. Bai. Bidania ze baiara polita daga zuen, Gipuzkoako bihotzan, bertan, bai. Bertan, zenbat hektarea kudeatzeituk? Etxian egon goia, 15 hektarea. 15. Pero nik nahi dut 2028, hemen endikan 5 urtea jatu, 41 hektarea kudeatzea. Bai, Bai. Dana bueltan dakazue? Ez. Moiti marko deu, mendi publikoa daukaude bai, ernio. Vale. Orduan, zelatungo partea ez, baina bestea, bai. Eta horiek erabilin berdia, ez da? Bai. Nola daude mendi horiek? Bai, esaten du azkenian aparruan da, dana sasiz betetzen nahi diala, ganaua eskatzen nahi diala, alegila, ez da? Osea, mendik ganaua, bihar du dana txukun mantentzeko. Haue daude, alda nahi, nik uste, bertako abeltzain batek bitzen ditu, eta nik uste, herriaki, nik uste denan arten saiatzea garbitzen, baina fundamentuz inok ez. Eta hor bai behar dela... Fundamentuakin beti otia, balenoko hartzaiak eta emate zuen bezala, ez da? Bai, aurten gainaz herriai proposatu nion, pixkat hotez josita da parte gehiena, eta da. Hoi garbitu laguntzak de baita guri ematen dizkiguen laguntzak hortako diala, Desbrozatzeko eta garbitzeko eta... Ez dala, bai, zain din bardala natura, ez dala... Eta aiez gero behi hauek berezitasun badakatena da, bai, dena hausi. Dana hausite aldu, bai, larra, sasia... Osa, hori hona de, dana jateu alegitea, ez da? Jan da txikitu, eta azkenean adarrakin da, eske pentsa, zuk Eskozianan, hau da, Highlanda bertako isla bat. Bai. Eta angel dituztianen agarrapatuta, bai, kondizio estremo hitan. Bai. Hau botengo diot edo? Bai, bota. Betu, esan dizutena, bihatza balimadaka barrautzana, bota bi olillona, honeaino, adibidez, vale?
Eta han gelditu zion, da han aurrea atea behar izan zuten, ez da? Bai. Eta gau, han, agarrak eta horretik handazkate, eta, bai, oso kriston desbroza horra da. Bai, Azkenean, zaldian antzekoa, niko horragoa. Bai, Bai, azala daitako horra dakate, orduan ez du... Sasitan da, otetan da, lasai asko ibiltzen dira pintxatu da, ez da? Iore, bai, mingaina eta esatu hau eta hortzaketare, bai, otia jateko eta bestetaneako bali joguela, ez da? Gorragoa. Eta, zerrekin, betizuakin daka parekotasun gehiena, ose behiekin jarriko zenun parekotasun gehiena? Hauek, ez dakit, hola igual, baina eski gero betizua oso bizia da, odol berokua. Betizu, ez da, eta hauek goxu dituk igual, ez da? Eta hauek lasaiagoa dira. Ez dakit, baina, fizikamente eta bai, oso gorra dira. Bueno, nola zuaz horrekin, hor berringailua sartu, nik atza gota izut pixkat, pixka gehiago botako jau, sosituz gaibiliko, eta hoen, geldu, sartu beraino, eta beha junberdiko lehiu hartzen, bale? Ike eman botoia eta ez da moiture, beha junberdiko garrapatzen da. Bale, hemen niko dukan da, hau oso ondo lehortu, eta nik jarri ditut patataka horri iragazten, baina oso garrantzitsua da, ur denak endu bertzaiela, Bestela, saltoka hastea, eta kiston aliatzen dugu. Orduan, hauek lehorra daudela, harriko ditut hementxe, eta bai joaz barroa. Fuerte dakatori, Batata txiprak zeituan da ondo iteko. Zemuzua, bale, pixka moitu. Hola, bueltaka. Menito, oie, garrazoia. Patata txips oiek, tita iten nahi zaizkitek, ateako iziate honeare bai, iepala, eharra itxurakin txips hauek bai. Bale, hau listo. Bale, guain pixka naga goraino harrapatu, goraino. Bale, ni uste plateraratzeko, patata jokin nahikoak gaula, gaur egun etorriko zaigu eta bestela ez digu demo emangota. Haure harra dakau, haure bai, hemen inbiarretena da, behitu purre patata ze fina da hon, baino, behitu ze ikutu emango joan, Guain hau esartuko ditugu, urruzkari bezala, goraino guain, enaut, pendurgar, listo, hori listo akak, indek maionesa. Oso ondo, isildu pixkat, beka, buen, lamar. Oso ondo. Bale, ikudo kena gauken du, eta emango jat mingantxo bat, hori dena ondo askatzeko hortikan, eta txukun jartzeko. Ingo duena pixkat asala, kendu, hau dago xamurra, baino xamurra, Hola dago eta kudeatu alda, ostu intzaigulako. Beitu, Bueno, asal pusketa hau, soberan dakarna, pixkat kendu ingo jo. Baina geho bestia, beitu, mantekila bezala ziokau. Ikustu alde aquí. Jaila nahi, mateik, zerri honeki. Onda. Bueno, bi pusketa plateraratzeko nahikua. Bueno, eta hau esek, hemen dipasako ditugu, errazu azkauna zeituan berotzen dira. Tita. Eta ez di olioik da zerbotako, Vuelta eta vuelta. Vale, a ver, xugruta hemen, hoi hemen, patatak hemen. Vale, hoi garbitu, barrukaldia pixka kenduela, golpe batzuk eman horateatzeko, barrukua. Vale, eta guain, goiara bat, bi, pure patantatzako, besti alioli dantzako, eta hemen tenore bat txukrutantzako. Eta bagoaz plateraratzea. Bueno, nola ikusten dezu lehen sektorea? Nola ikusten dezu nola datorren, ose gertatuko zaigun, ose topatuko dugu, etorkizuna, oide galdera, bai. Bueno, gazte gutxi daudela. Gazte gutxi? Bai, segitzeko bai. Eta hasi nahi duenak debeita, ez da gate errexa hasteko, ze azkenean terrenua behaztu, bai, terrenua behar dezu. Eta hoi, nik nekasun nabeik ez dakaz, baina nabe baten inbertsio emardunak, dirua jarri bai, eta... Eta igual hor ikusten dezu lehen sektorean itorkizuna, olako arrasakin jolaztia, kanpoko arrasakin. Ez dut uste, nik uste arraza emengua debeita eukibarra daukobla, nik uste arraza guztik eman dela. Claro. Etorkizuna, ez da oso erresa esatiko, baina nire kasun eta jende gehiago bada honi bezala idana ez, arraza hauek sartzen, aberden angusa, galo huella, zerbait, diferente haikeatik. Baina bai jundala pixkat lehen osan blonda, limusina geho eta handillo eta garagia ongo, baina guain bai jundala pixkat horrea, no? Bai angusa, bai guaiua pixkat rustikoa hodia, ez da pixkat larretan gehiago ibiltzen dian arrazak, ez dakit, ne irutzi zeitena, Bai, nik pixkat horrei behitu behar diola, ez da? Nik ikusten dut, galeituko jala azkenian, azkenian giroz eta jende gutxiko leituko ala,
beraien segidako gelituko da lur gehienak eta bar. Eta, salbatuko da, zaila ikusten dut, gazte bat gaur egun. Zaila ikusten dut, ez da, ez bada zu bezala, baserria eukita, eta bintzat zoze, ez da? Bai, zoze azteko euki, ez da? Eta garbi eduki barrakazu, gogoa handia eduki barrakazula, hori garrantzitsuena, ez da? Bai, bezala, gogua euki, sasoia, eta maitasun asko, ez da? Bai. Bueno, lagunak, ikusi ezue, aber hemen, alioli pixka garriko jo hemen, gehiagi gabe, hola, tantatxo bat, eta guain hemen, behitu saltxatxo hau nola gehatu zaigun lagunak, hartuko deu, eta bat pixkatu nahi botako jo, eta beste pixkatu nahi botako. Eta hori berde pixkate eskatzen nahi da, berdia jarri, eta bukatu jo, einaut. Azteko tamein, eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko gure mendik eta kudeatzeatik, zeratik ganberra bado, ibezelako gaztiak, ez dakit, biara munien bestela segertatuko zaigun gure menditan, eta hemen txin dugu gaur ukondua, eta hurrengoan ekarrizak. Txuleta pare bat, Zer ekarrizak, irrikitan nengo gaituk zai, bale? Bueno, mi esker, eta biarratela unak.